Arratsaldeon, edo gabon, edo egunon, edo eguerdion. Beno, dena delakoa, kaixo. Ongi etorri beste aste batez gure saiora, gure txerrendulariak web saiora. Ja, hilabete baino luzego daramagu saio hau egiten aurtengo denboraldian, eta ja Euskal Herriko txerrendulari talde guztiak errepasatu eta gero tokatu da ja gai interesgarriagoak edo gai konkretuagoak ukitzea. Gaurkoan irizpide, pista, gida, zerbait egingo dugu saltzeko lasterketa baten antolakuntzan edo lasterketa bat antolatu nahian bazabiltzate zer egin behar dan. Lasterketa bat antolatzea erraz esan daiteke, baina gero edozein lasterketa izan dare bere gauza guztiak dazka, eta hori egiteko lan gogorra dago aurretikan. Baina lehendabizi beti bezala guazen errepasatzera Euskal lasterketetan zer gertatu den asteburu honetan. Batetik, larun batean, Aiarako birako 3. etapa izan genuen, ikaetentzat. Gogoratu, Aiarako bira 3 asteburutan banatutako 5 etapa izango diala, 3 bete dira, eta hurrengo asteburuan azkeneko 2 ospatuko dira Arraspalditzan eta Amurrion. Larun bat honetako etapan, aurrekoetan bezala Logos taldea gaiendu zen, berri bere garaipena lortuta, eta pixkanaka aurtengo edizioan erraz irabazten nahi dian garaipen orokorraren bila jarraitzen dute Logos team taldekoek. Bestetik, larun batean beste kadete proba bat, Gaztetxoak txapelketako debut proba izan zen, Zarautzen, gogoratu Gaztetxoak dela Euskal Herri mailan antolatzen den lasterketa edo lasterketak, ze kadeten 2 urteak banatzen dira eta urte bakoitzak bere ekarra dazka, batetik lehenengo urtekoa eta bestetik 2. urtekoak. Igande honetakoa Zarautzen izan zen lasterketak, ibilbide erraza izan zen, gogoratu kadetek lasterketa motzak egiten dituztela eta zailtasun handirik gabekoak, baina lasterketa motza, baina bizia eta azkarrak bizi izan genituen lehenengo urtekoentzat, baita ere 2. urtekoentzat. Eta azkenik, igande goizean ere, Lizarran abiatzen txapelketako 2. proba izan genuen, Zirilo Zunzarreneren oroimenezkoa, eta bertan sorpresa eduki genuen, Tobi Perri gaiendu zen, sprint arraro batean. Lasterketa hau oso luze izan zen, 140 kilometro, Espainiako kopatik aparte eta nazioarteko lasterketetaz aparte, normalen Euskaldun txapelketa eta lehendakari txapelketa orain arte 110-120 kilometrotako lasterketa izaten zituzten. Aurten, Lizarrako txerrendulari elkarteak apostu egin du lasterketa luzatzeagatik eta baita ere lasterketa gogortzeagatik eta hasieratik mendateak eduki genituen eta batez ere hasierako partean ezeak paper handia hartu zuen eta bukaerako 3 portu gogorrak, Arradia, Lezaun eta Eraul bi alditan igo zutela, tropela guztiz txikitu zuten eta azkenen txerrendulari iritsi ziren helmugara. Esandako irabazlea, Tobi Perri, Toba taldekoa, eta bestetik Pau Mikel katalana Lizarte taldekoa. Eta esan dugu sprint arraro izan zela, 150 metro falta zirenen Pau Mikelek aurre hartua zion britainiarrari, baina eskubira begiratu eta inor zetorrela ikustean despistatu zen, edo ez zen konturatu gerazak Tobik eskerretik hartu ziola aurre, eta hor irabazi zuen Perrik lasterketa. Eta bitxikerien kontuan, gure laguna Martin Arlik gogoratu digun nola 2017an antzeko egoera bat bizi izan genuen, bere garaian orain profesionalak diren Fernando Barceló eta Jaime Castrillo, bata Fernando Barceló Euskadi Fundazioan eta bestea Castrillo Lizarten berdina zutela. Fernandok aurre hartu zuen sprintean, baina eskubira begiratu, helmuga berdinean, eta eskubira begiratu zuenean, Castrillok eskerretik aurre hartu zion eta lasterketa irabazi zuen. Pentsa, Castrillok irabazi zuela Lizarten eta atzo Lizarten galdu zuela Barceloren berdina egiteagatik eta atzo irabazi zuen txarrendularia Barceloren fundazioaren taldean dagoela, beraz
bizitza alakoa da, karma edo dena interkomunikatuta dago. Eta orain bai guazen errepasatzera edo guazen ezagutzera prestatu dugun gida hau ikusteko zer behar den edo zer egin behar den lasterketa bat antolatzeko. Eta hasteko edozein txarrundulari lasterketa antolatzeko behar dena lizentzi bat da. Baina ez edonolako lizentzia klubeko lizentzia bat da. Esan nahi du, federazioek baimenak tramitatzen dituzte eta arrastasunak ematen dituzte, baina beti ere lasterketa horien antolatzaileak klub bat edo erakunde federatu badia, bestela ez aukerarik federatutako txarrendularitza lasterketa bat egiteko. Baina hortaz aparte, pentsatu behar dugun lehenengoa zer karrera egin nahi dugun, ze mailarako, nolako esan behar duen lasterketa, eta basikoak diran ezaugarriak. Eta horiek dira zehaztu behar ditugun bi lehenengo ezaugarriak, batetik zer lasterketa egin nahi dugun, eta norentzat, eta bestetik ibilbidea. Zer lasterketa izango den, erabaki dezakegu kadetentzat egitea, juniorrentzat, neskentzat, afizionatentzat, profesionalentzat, gure erabakia diruaren edo gure nahien arabera izango da, eta hori erabakitea izatean federazioek irizpide batzuk dazkate, kategoria bakoitzeako ibilbide mota egin daitezken ezin dizkiezu kadetei 150 kilometro jarri, eta agian afizionatuei 50 kilometro eskaz jartzean motzkatuko zinake. Beraz, kategoria dugunean, guazen ibilbidea diseinatzea. Ibilbidea diseinatzeko egia da, guztioi gustatuko litzaiguke edozein mendate edo zure herriko edo eskualdeko bide ziztrin guztik pasatzea, baina hori zaila da, normalen trafikoa da arazo nagusia, ibilbide bat antolatzeko, kontuan izan ez dala ibilbidea zehaztea eta listo, baimenak eskatu behar diala trafiko zuzendaritzan Nafarroan eta Euskadin edo iparraldean bada prefetari, eta saiatu behar zea trafikoari gutxien eragiten, asteburutan bada errazago izaten da askotan, eta gero ere txarrendulariei gustatuko zaien lasterketa bat egiten. Askotan gustatzen zaigu lasterketa oso gogorrak egitea, baina egia da lasterketa gogorretan txarrendulari gutxiago aukerak dazkatela edo zailago izaten dute helmugara iristea, horrek txarrendulariak desmotibatzen ditu, beraz beti oreka mantendu behar da ikuskizunaren alde, ikuskizuna behar dugulako kirol bat dalako, baina beti ere txarrendulariak gustora geratzea guk egindako ibilbidearekin. Eta gero, behin kategoria eta ibilbidea dugunean partaideak bilatu behar ditugu edo partaideak onartu behar ditugu. Gaur egun COVID-aren neurri guztiekin eta egoera guztiarekin talde asko edozein karreretara joaten nahi dira, batez ere aficionatuetan ikusten dugu nola adibidez abiatzen txapelketako lasterketak beteta daudela, eta normalen pasatzen den gauza da, baina aurten are gehiago eta are gehiago eskari daude. Beraz, egoera zail honetan batez ere gonbidapenak eta eskareak eta danak maneiatzea asko luzatzen da, ze talde guztiek etorri nahi due, eta gero profesionalitara bazoaz egia da hilabetez aurretik antolatzen dela dana, talde profesionalek euren egutegia denborarekin antolatzen dutelako, baina edozein dala kategoria beti kontuan eduki behar da, nondik eta zenbat partaide etorriko diran. Baita ere, eta batez ere txapelketa itxiak dianen, adibidez Euskaldun, Lehendakari, Abiatzen, Euskal Herria, Gaztetxoak, Espainiako Kopa, UCI World Tour noski, badaude talde itxi batzuk, zuk kategoria horretako lasterketa antolatuz gero, talde horiek etortzera behartu daude, edo zu gutxienez talde horiei aukera ematea etortzeko. UCI World Tourrean talde batzuk daude, behartuta daudela etortzeko, Espainiako Kopan berdin, Euskaldun, Lehendakari eta Abiatzen txapelketan Euskal Herriko talde guztiek lehentasuna dakate inskripzioa betetzeko, beraz hori ere kontuan eduki behar da, guztioi gustatzen zaizkigu talde asko eta exotiko ekartzea, baina beti ere kontuan eduki behar dugu lehentasuna gure etxekoak eduki behar dutela, gure etxeko intzat egiten ditugulako karrerak.
Beno, eta beste alor importante bat, eta askotan ikusi zinen izaten dena da, zenbat jende behar den benetan lasterketa bat aurrera ateratzeko. Pentsa, 100 kilometro egiten badituzu, eta kilometro bakoitzean, 2 edo 3 kruze badaude, kruze guzti horiek, pentsa, 200 kruze bete behar diala. Beraz, hori da gauza importanteetako bat, eta askotan ikusten ez dena, kruze bakoitza eta gero beste hainbat gauza bete behar diala. Azkenen jende asko behar duzu. Egia da, ez dituzula karrera askotarako 200 pertsona izango, ze lotura moto daude, eta azkenean lasterketa asko zirkuituan egiten dira, baina bai garrantzitsua dela jende kopuru handia izatea. Gero ere, struktura montatzeko, helmuga irteera, orain COVID kontrolak egiteko, eta segurtasun gehigarri guztia ezartzeko COVID-aren inguruan kasurik ez egoteko, baita ere motoak eta kotxak gidatzeko, sariak banatzeko, señalizazioa jartzeko, pila bat laun daude lasterketa baten egin beharrekok, eta egia da, zerbitzu profesionalak gaudela, baina azkenen Euskal Herriko txirrindularitzaren egoera ezagutzen dugunok badakigu gure kirola bolondresei esker aurrera ateratzen dela, eta horiek behar diala lasterketa bat aurrera ateratzeko. Eta esan dugun modura, egia da, badaudela lan asko bolondresek egin ditzazkela, kruzeak edo muntaketak eta bar, baina beste asko zerbitzu profesionalen beharra daukate. Telekomunikazioak, kotxe, karrerako ibilgailuen artean komunikazioa izateko. Bestaldetik, kronometrajea eta transponderrak, hori enpresa profesional batek egiten du, eta oso ondo gainera, baina hori kontratatu behar da. Normalean, helmugak ere, helmuga dana, estruktura kontratua esaten da, estruktura metaliko bat dela, eta hori muntatzeko eta instalatzeko profesional batzuk behar dialako. Askotan motogidariak esperientza dunak izan behar dira, eta horiek kontratatu behar dira. Kotxeak gidatzeko ere batzutan inkluso profesionalak behar dira. Alor pila bat daude, baita ere ambulantzeak, sendagileak, zerbitzu pila daude lasterketa baterako, kotxe neutroak ere bai, eta horiek guztiak kubritzeko askotan zerbitzu profesionalei erreparatu behar diegu. Beno, eta aipatu ez dugun alor bat, baina klabea dana, da dirua. Badakigu bizitza honetan diruak mugitzen dula mundua, eta kasu honetan berdin izango da. Egia da, eta esan dugu, bolondres asko erabili ditzazkegula, baina beti ere gauza batzuk ordaindu behar dira. Epaiei ordaindu behar zaie, ambulantziei, sariak ordaindu behar dira, kontratatzen ditugun zerbitzu profesionalak ere ordaindu behar dira. Beraz, gastatuko dugun diru guzti hori gure zorrotik esateatzeko, normalena da babesleak bilatzea. Babesleak izan ditezkela erakunde pribatuak, enpresak, edo estetik erakunde publikoak azketen euren tokiko kirola sustatzeko ahalegin egiten dutela eta diru ematen dutela lasterketak ospatzeko udaletxeak, foru aldundiak, inkluso Eusko Jaurlaritza zenbait kasutan, beti ere egongo dira prest dirua emateko, baina normalena da bien arteko oreka bat mantentzea eta bai diru publikoa eta diru pribatua hartzea lasterketa bat aurrera ateratzeko. Muntatzen hasi berrea eta dana pentsatzen, logistika lan handiago, geroz eta lasterketa handiago, geroz eta lan gehiago, esan duguna, helmuga muntatu behar da, podiuma, irteera, parkinak antolatu, hori dana logistika lan handia da, baita ere, ibilbide guztia seinalizatu behar da, eta seinalak jarri kruza bakoitzean, bolondresei euren lana azaldu, eta bakoitzari gutxienez peto bat eta banderita bat ematea, beraz, logistika lan handia da lasterketa bat, eta astebeteko lan fisikoa dakarki batez ere. Beti ere kontuan izateko gauza bat, dala plan B-ak izateko. Plan B-a ibilbiderako, errepide irekian, istripu bat egon daiteke. Lur jauzi bat, euria indezake eta zubi bat erori daiteke. Gauza pila bat egin daitezke, goratzen dut, duela 5 urte inguru, Iruñarriko itzulian, juniorretan, herri txiki batetik pasa behar ginen, eta herri txiki horretan pertsona bat izan, eta pertsona horren funerala egiteko udaletxeak galarezi zuen lasterketa pasatzea egunean bertan.
herriarentzat egun oso tristea zelako, eta erabaki zuten herritikan lasterketaz pasatzea. Egin beharreko aldaketak eta ibilbidea aldatu behar izan genuen. Imaginatu, horretaino zaila da iristea askotan, baina beti ere dira arazo batzuk plan Bak eduki behar ditugula, pentsa norbait ez datorrela eta lana hori egin behar duna, edo kotxe batek faiatzen dula, beti ere plan B. Horretarako antolakuntza esperientzagunak adituak dira, batez ere plan Bak izaten eta dano ondo atea dadin, baina beti ere arazoak ateako dira. Eta importanteena bukaerarako utzi dugu, eta ez importanteena hau gabe lasterketak ez zialako gertatuko, baina uste dugu 2021. Urtean badalako garaia alde horroni garrantzia emoteko, dala komunikazioa. Lasterketa bat, eta batzuk pentsatuko dute ez, baina konsukaeten, txiki-txikia izatea. Jendeak interesak karrera horrekin, eta ez bakarrik herrikoak. Gaur egun Euskal Herrira, Espainia eta inkluso Europa osotik txirrindulariak etortzen dira lehiatzera, erreferente bat gea eta kontinente osoko atentzioa lortzen dugu batzutan lasterketekin. Beraz, importantea da lasterketari buruz ezagutzera ematea, ez bakarrik gure herrian edo gure eskualdean, baizik eta gutxienez Euskal Herri mailan eta kanpora bada arita hobeto. Eta horretarako betiko metodak ere badaude, kartelak egitea, gidaliburuak egitea, baina baita ere sare sozialak maniatzea, Facebook, Twitter, Instagram, Twitch, YouTube, eta batez ere lasterketa kontatzea. Eta horretarako gaudu. Gaur egun batez ere COVID-19ak eginako pandemiarekin geroz eta jende gutxiago hurbildu daiteke lasterketetara osasun neurriak betetzeko. Baina badaude beste modu batzuk jendeak lasterketan zer gertatzen den ezagutzeko. Twitter bidezko zuzeneko kontaketa, zuzeneko telebista dirua baldin badago, kronikak. Baina guk gurea ere eskaini behar dizuegu. 11 urte daramazkigu txirrindularitza mundun lasterketa kontatzen, geroz eta profesionalago egiten ari gera, eta zuen karrera gure kronika egiten nahi baduzue, kontaktatu gurekin, ez dagoelako inolako konpromiso hori kontratatzeko, eta itzengo dugu eta aukerak emango dizuegu esandakoa edozein dela karrera profesional mailakoa, junior mailakoa, kadetea, aficionatu, neskak, edozein dela karrera, guk karreraren oihartzuna lau ezetera ezabalduko dugu. Eta eskerrik asko bideo ikusteagatik, barkatuko iguzue gaurko autobomboaren gatik, baina garrantzia eman behar zaio komunikazioari, bai lasterketetan, bai taldeetan, bai txirrindularitzaren eremu guztien gandik, jabetu bargea gauden urteaz, eta eskerrik asko beti ere gure bideoak ikusteagatik, jarraitu gurekin txirrindularitzaz disfrutatzen eta horren arte.